Bueno, aztik azkenan jarraipen egin zuen norbanaren nondik norakoa ezagutzeko. Normalean, nondik norako hori ezagutzeko modelo numerikoak erabiltzen dire, baina garai hortan, bertan zeuden modelo numerikoak ez zeuden oso garatuak, eta egia da, korrontetan eta haizean oinarrituak direla, baina errori horrei aurre egiteko boia batzuk bota ziren norbanen gainean. Bai, abendu hasierako zubi hortan, eta baita ere abendu bukaeran, bi txandatan bota genituen. Horretaz gain, arrantza sektoreak izugarrizko papera eduki zuen, eta azkenan koordinaketa on bateri esker gauzak ondo egin ziren, eta oso esaguratsua da, ze azkenan horrelako katastrofe bat, hondamendi bat gertatzen denean, normalean itsasuntzi espezializatu batzuk bialtzen dire, eta gure kasuan Euskal Herri mailan gehiengoa itsasoan jaso zen, eta hori aztik egin zuen lanari esker izan duzen, baita beste arrantzaleek eta Eusko Jaurlaritzak eta, baina azkenan gure ezagutza praktikan jartzen, gauza guztia horiek lortu genuen, eta bai. Prestitxeak nahiz eta hondamendi bat izan, alde positibo ugari izan zituen, alde batetik teknologia garatu zen, baita ere pentsatu behar duguna da, garai hartan itsasuntziak, itsasuntzi guztia hauek merkanteak eta kasko bakarrekoak ziren, eta horreri eskerra kasko bikoitza eukitzera behartu zituzten, hori alde batetik. Beste alde hon bat zen, arrantza sektorearen implikazio horreri esker, beste gai batzuetan eta ikusi duguna da, arrantza sektoreak eragile oso onak izan daitezkela, adibidez, itsasondakinetan eta gauza oso antzekoa gertatzen da. Azkenan, olioa urazalean mugitzen da, eta itsasondakinak ere bai, eta azkenan ikusi duguna da, arrantza sektoreak beste gauz batzuk ere bai egin ditzazkela, eta onura asko ekarri ditzazkela beraiekin lan egiten.